Kazetaritza ikasi nuenean, duela 20 urte, irakasle batek Estatu Batuetako telebista kate espezializatuen berri eman zigun. Historia, pelikula klasikoak, musika, guretzat gauza ez ezaguna zen. Gaur egun aldiz, geuk ere eskura ditugu. Hala da bai, kontsumo ereduak aldatu egin dira. Ikuslea ez dago telebista kateen programatzaien zain. Nahi duenean ikustera ohitu da. Indartsu sartu dira streaming bidezko plataforma handiak gurean, ez da? Bai, baldakizu egunean zenbat ikustaldi dituen Netflix plataformak. 900 milioi. Ikusle gazteak gehienak. Hego Euskal Herrian adibidez, 34 urtetik berako ikusleen 29%-rengana iristen da Netflix. Eta zerk erakartzen ditu horren beste? Batetik berehalakotasunak. Hau da, nahi dutena, nahi dutenean, eta nahi beste ikusteko aukera izatea. Eta bestetik edukiak, noski. Esaterako... Batez ere fikzio eta telesaiak. Getz eta telesail gehiago egiten dira, ikuslea oso erraz kateatzen delako. Eta joera honen aurrean, zer egin lezakete betiko telebista kateek? Ez da erraza. Telebista kate tradizionalek hurbiltasuneko edukiak landu beharko dituzte. Zuzeneko esperientziak eta emozioak erakutsiz. Hala ere, Estatu Batuetatik datozen plataforma erraldoiek diru asko mugitzen dute. Nola egin aurre horri? Esate baterako, Italia, Alemania eta Frantziako telebista publikoek aliantza bat egin dute aurrekontu handiko telesaiak ekoizteko. Bitxia da, baina geroz eta ikusentzunezko gehiago kontsumitzen da, inoiz baino pantaila txikiagoan. Bai, eta hori dela eta edukia etengabe eraldatzen ari da eta formatu vertikalera egokitzen. Mugikorretan kontsumitzeko errazagoa izan dadin. Baina zinean gozatzen ditugun paisaia ederroiek eta nola ikusi goiti berako lauki batean. Telebista batzuk hasi dira dagoeneko pantaila biragarriak egiten, hau da, vertikalean ere jar daitezkeen pantailak. Eskaera eta eskaintza eskutik datoz, eta ohitu egingo gara. Ez dakit ba.